16. edizioa izangoa, eta Baby Auto saria izango da. Bueno, bat izute, aurtengoa, guretzako oso urte berezi dela, ze, 50 urte betetzen ditu Arraun elkarteak. Badira urte batzuk, gure Baby Auto enpresa aldetik Arraunaren alde apustuak egin ginula, eta hori elkartea babestea erabaki ginen. Aurten urte oso garrantzitsua da, bai hori Arraunketa elkartearentzat, eta alegina indegu babesla izateko baita, estropa garrantzitsu honetan, eta esan duen bezala, uste dugu Kurrezko estaiak ospatzeko antolatu diren gauza hauekin egon behar ginulagu baita, eta hori da, alegina indegula, guretzat esfortzu handia suposatzea da, baina oso gustora egiten dugula, eta pentsatzen dugu urte askotan segitzen dugula. Garen gutxi hori behintzat erakusteko, ezta? Euskaldunak garen gutxi hori edo garen hori behintzat kanpora eta besteekin alderatzeko aukera izan dugula. Tamalez beherantza joan da, eta nik gustatuko litzateke behintzat, eta eskaera berezi bat egiten diet klubei, eta nola ez Oriokoari lehen bizi, ulki mugikorreko lehia hortan aurrera egin dezan, eta estropada internazional hau mantentzeaz gain indartzeko, ezta? Aukera izango dugu Orion apirilaren 4ean kanpoko jendea ikusteko, Inglaterratik etorriko zaizkigu, estatuko beste inbaldekutatik ere bai, eta nik uste, honenen aurka aritzeak eta honenekin inguratzeak badu mentaja da zerbait behatzen zaizula, ezta? Jartzen dugu pixka bat proba hau horrela ez, pixka bat ezagutarazteko Gipuzkoako jendei aulki mugikorra ere badagoela. Arraunariak sortzeko nazten behiraputen dira, eta ez da metafora etxarra, gaur aurkeztuko dugun estropada hau iragartzeko, ez? Aspaldiko gaia da guretzat hau, eta lanean aritu diren entzatera baita ere, aspaldiko gaia da estropada hau. Ilusio bat zan, Londresea zengunean, azaroa zen oraindik, eta baldikan ilusio zan, baina, 24 orduko bidea espreso horren ondorioz, lortu errune emaitza, edo ikusi errune emaitza, oso aberazgarria eta zuzeneko gaiezko bat izan zen, eta oso pozgarria izan zen. Eskatzen diogu udalerri guztiari edo Oriotar guztiari bi gauzan importante. Alde batetik bandera horik jartzea balkoietan, Oriok ere parte hartuko dudulako, eta guk ohitura badaukagu udalantzea bandera horik agertzea, aurten pixkat aurreratu ingo dugu, eta azte santun bueltan, espero dugu balkoi guztietan gure bandera hori egotia, hori iruditzen zegoelako estropada girotzeko erarik egokiena, eta bestetik gozatzeko eskatzea herritar guztiei, eta kanpotik etorriko diren guztiei, kanpiste hori jantzi, kale atera, eta alduten moduan edo nahi duten moduan behintzat, festa gisa hartu, bai kirol gisa eta festa gisa hartu, eta ondo pasatzeko. Dakizu bezala, egun hortako ekitaldi garrantzitsuna nola ez Arrauna da, eta baita ere egun oson zehar beste ekintza batzuk egongo dira, ez? Alde batetik egun guztian zehar plazan Baby Auto gunea egongo da, aurrentzako jolasekin eta eskulan ezberdinekin. Baita ere, goizeko 11:00 taldeen aurkezpena egingo da, herriko plazan, zaletuek talde guztitako arraunariak aurrez aurre ezagutzeko aukera izan dezaten. Eta aurkezpena amaitutako txaranga lehiaketa bat antolatu dugu.